grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6ak izateko 6 minutu falta diren honetan, Lauterdiko, txapelketa nagusiko, ligaxkako, lehen jardunaldiaren analisia eta pronostikoak egingo ditugu gogoratuko dugu, txapelketa orain 2 aste hasi zen, lehengo astean jokatu ziren final zortzirenak eta bertan erabaki ziren ligaxkan 2 multzotan jokatuko duten 8 pilotarien izenak lehengo astean sailkapena Zubizarretak, Lasok, Artolak eta Elordik eskuratu zuten eta honen bestez honelaxe geratu dira 2 multzoak. Altuna hirugarrena, Artola, Jaka eta Zubizarreta izango dira multzoan, B multzoan berriz Elordi, Laso, Peña eta Peio Etxeberria. Beraz, besterik gabe has gaitezen pronostikoekin. Elordik eta Peio Etxeberriak jokatuko dute gaur Azkoitian, kasu honetan Elordi lehengo astean jokatzetik dator, Peio Etxeberriak ere Lekunberrin partida izan zuen, gainera irabazi egin zieten Zabaletarekin batera Altuna hirugarrena eta Martijari zelebrekeriz betetako norgehiagoka horretan, izan ere ezetasuna tarteko bosterdiaren barruan jokatu behar izan zuten norgehiagoka hori eta benetan zelebrea izan zen. Beno, hemen Peio aterako da favorito, lehengo urtean azpitxapeldun izan zen, txapelketa oso ona jokatuta, batez ere gogoangarria izan zen Ezkurdiaren aurka Bilboko Deportibo pilotalekuan jokatu zuen norgehiagoka hori, oso norgehiagoka ona jokatu zuen Goitiberakoa, ongi sakatuz pilota bizi biliz eta horregero finalerdietan Peñaren aurka behar bada maila apalxeagoarekin, baina irabaztea eskuratu zuen, eta gero Altunak finalean pasara handi xamarra eman zion. Aurten beste aukera bat izango du Peiok eta bidea gaur hasiko du Azkoitiako gurea pilotalekuan esan bezala, eta partida irekia bada ere horixe, Peio ikusten dut favorito, baina Elordik lehengoan ez genuen partida ikusterik izan, baina artikuluen arabera eta sekulako partida jokatu omen zuen, saketik hasita, sakea oso azpitik atera omen zuen, eta gero jokoan batez ere errematean oso bizi ibili omen zen. Gaurkoan baina hanketara eta askoz ere gehiago jokatzen duen pilotari bat izango da aurrean. Zabala pilotari zuzenagoa da, Peio baina oso pilotari paraleloa da, edozein lekutatikan pilota ezkerrez hartzen badu alik eta gehien aurkariari oinetara jokatuz min egiten saiatzen da, eskuinarekin hartzen badu berriz azpitik oso abagune gutxi uzten dizkio, defentsan horrez gain hanka ikeragarriak ditu eta batez ere esango nuke azken hilabete hauetan defentsan asko hobetu duela Peio, hankak ere azkarragoak ditu eta benetan defentsan erakustaldiak ematen ari da partidaz partida eta Aitor Elordik esan bezala gauzak oso ongi egin beharko ditu gaur Azkoitian Peio Etxeberriari irabazi nahi badio, baina Peiokor abaguneak uzten badizkio, boleaz edo ezker gantxoarekin, Elordik ez du barkatuko noski. Bihar Sorian Jaka eta Zubizarreta arituko dire, Ireit Zubizarretak lehengoan irabazi egin zion, Mikel Urrutiko etxeari balentria handiko garaipena eskuratu zuen ataundarrak eta orain berak esan zuen elkarrizketan ikasgai baten modura hartuko dituela 3 partida horiek, izan ere A3 aurkari izango dituen Jaka Altuna eta Artola, benetan 3 aurkari gaizto, 3 aurkari espezialistak, izar handiak 3 ere, eta hortxe Iraitzek presio gabe jokatuko du egia esan, eta noski Jaka irtengo da biharko partida horretan favorito. Egia da azken denboraldi honetan ez dabilela oso erregular, partida batzuk antologikoak egiten ditu, baina beste batzuetan kosta egiten zaio, eta hor Zubizarretak aukera bat efektoetan izan dezake, Zubizarretak efekto gaiztoa ematen dio pilotari, eta hor behar bada Jaka behartu dezake apur bat, gero egia da Erikek sake oso ona duela eta lehengoan Urrutiko etxearen aurka ez genuen sakeak eramaten oso fin ikusi Zubizarreta fase batean, eta hori bihar egitea barkaezina izango da, partidan aukeraren bat izan nahi badu, eta Larrazabalen aurka ere hor izan zuen momentu bat, eta hori gakoa izan daiteke zalantzarik gabe.
eta beraz Jaka favorito. Igandean Eibarren Altuna eta Artola, Tolosaldeko bi pilotariren arteko partida, lehengo urtean buruz buruko txapelketako final erdietan hortxe izan ziren, eta oraingoan beste behin ere txapelduna Jokin Altuna irtengo da favorito. Jokin Altuna beste urtebetez lauterdiko txapelketan sartuko da, benetan ikeragarria da Altuna egiten ari dena, 2016tik erreskan ari da final guztiak jokatzen, azken 8 finalak jokatu ditu, 9. bila ere badoa, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 eta 23, eta urtengoan ere finalera iristen bada ez litzatekela bat ere harritzekoa izango, 9. luke, eta benetan balentria ikeragarria da Jokin Altunarena. Jokinek badakigu saketik hasita min handia egiten du, eta Artolak ezkurdiaren aurkako partida horretatik gauza batzuk hartu eta beste batzuk erabat kanporatu egin behar ditu. Izan ere, hartu behar duena da pilota ibili zuen abiadura, batez ere, pilota abiadura handian ibili zuen, ezkurdia ia une oro defentsan izan zuen, joko elektrikoa, berak jarri zuen musika, eta Jokinen aurka ere aukeraren bat izan nahi badu horixe egin behar du. Musika jarri, Jokin alik eta gehiena behartu, eta batez ere arriskatu. Hor ikusi genuen ezkurdiaren aurka hormabikoren bat edo beste egiten, Jokinen aurka ere saiatu beharra dauka, alakoak egiten, ze bestela hor aurrean pilota uzten badio Jokini honek ez du argatzen, hau artista da, aztia da, edozein mugimendutan, edozein joko klasikotara moldatzen da, eta horregatik altuna izango da favorito. Eta igandean baita ere, Lasok eta Peñak jokatuko dute Iruñeko Labrit pilotalekuan, partida hau ere partida erra eta irekia, Laso irtengo da apur bat favoritoxeago, baina ikusi beharko da ea zer egiten duen Jon Ander Peñak. Lehengo urtean finalerdietara sailkatu zen, aurten San Ferminetako finalera ere sailkatu da, eta Jokin Altunari gainera lan handiak eman dizkio, eta lauterdian espezialista handia bihurtu den pilotaria da Jon Ander Peña, eta Unai Lasok ez ditu lan errazak izango. Lehengo astean Salaberriaren aurkaia da, erraz irabazi zuela, baina Peñak Elgetan irabazi egin zion, eta hori ere oso kontutan hartzeko zerbait da. Kontua kontu nahi lauterdian pilotari bizia da, eta Peñari behar bada defensan kostalekioke Unaien erritmora ipintzea, Unai berriz aurrean aukerak uzten badizkio, eta sakean eta errestatzen ezpalimadu asmatzen, Jon Anderrek hor min handia egin diezaioke, ezkerra irez eta teknikoki oso inspiratuta dabilelako. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.